Orai hilabete batzuk, Palazio Arostegiak hotelaiteko obren baimena, obren lizentzia galdegin zuen, eta lizentzioi eskuraturik ondotik baliogabetu ginuen. Tartean, Príncipe de Viana erakundearen txosten bat ailegatu zelakoz. Txosten horrek erraten zuen, hotelak ez zuela inguruarekin bat egiten, eta beraz kontrako iritzia zutela hotelari buruz baldintza horietan iteko. Beraz, Príncipe de Vianaren txostena hona ailegatu, kontrako txostena ailegatu, eta horren gainean, alkate bazpen bat inginuen, aitzinetik eskuratu zuten obra baimenoi baliogabetuz. Eta orduen Palazio de Arostegiak horren gainean salaketa apatu du, prevarikazio delitu bat egotziz. Inondik ez da, prevarikazio deliturik hortan, baina bere norai arteko estrategiari jarraikiz nolapait ere, hemengo hautetsi demokratikoak, ordezkari politikoak estu hartu nahi dituzte, proiektuaren kontrako aurkakotasuna nolazpait ere isilarazteko alduten neurrian, eta beraz beraien jazarpen judizial estrategia horri erantzuten dio guziunek. Bihar berriz ere epaian aintzina partuko batzute, untekoan ze argudiokin gaintzarra? Betiko argudio berak, guk deliturik ez dugu egin, Palazio de Arostegiak eztabaida soziala galdu du, herritar guzien begietarat argi eta garbi, Arostegiko proiektua da inposatutako proiektu bat, herritarren nahiaren gainetik inposatuko dutena, Baztango erakundeen nahiaren gainetik inposatuko dutena, eta eztabaida soziala galdu dutelarik, inongo legitimidaderik ez dutelarik, beraiek duten gauza bakarra da agintekeria, eta momentu batean Nafarroko gobernuaren babesa. Beraz, proiektua zerrena argi eta garbi gelditu da. Inork nahi ez duen proiektu bat, eta bereik duten ahalmen ekonomikoaren gatik, eta Nafarroko gobernuari buruz duten hurbiltasunaren gatik, inen dena. Baina hortaz gain, untan bada nik uste kontu bat edo pare bat kontu bereziki aipatzekoa direnak, ez? Alde batetik da, marra guziak gainditzen nahi direla, hautetxien kontrako jazarpenean, herritarren kontrako jazarpenean, herritarrei ere jarri baitizkiete salaketak, baina kontuen hartu behar dugu, azkenean, batzuk gustuko izan dute, bertzek ez, baina gu herritarren nahi demokratiko baten ordezkari gara. Hauteskundetan herritarrek bozkatzen dute, behar bada gero batzuk urrikituko dira ez, baina herritarrek bozkatu dute eta gu bozketa baten ondorio eta emaitza gara. Beraz hor badago borondate demokratiko bat. Eta horiek nola jokatzen aidiren baztandarrek erabaki duten ordezkaritza politiko, instituzional, demokratikoaren kontra, hoi guziz onartezina da. Eta errespetu guti erakusten dute joko demokratikoaren arauei buruz. Eta horrekin batean, eta horrekin loturik ere bai, iduridu azkeneko 10 urteoketan badela nahi bat, botere ekonomiko batzun aldetik, eta nahi hori da, horiek hauteskundetarat aurkeztu gabe, nahi dutela mundua gobernatu. Nahi dutela baiarak gobernatu, nahi dutela herriak gobernatu. Eta badago botere ekonomiko bat, hortan aidena azkeneko 10 guzioketan, eta orduen ikusten nahi gara nola demokraziaren gainbera eta urraketa bat bizitzen nahi garen, eta gero eta gehiago, prozesu demokratikoetatik aparte, badagoela elite ekonomiko bat munduaren nondik norakoak arautu eta gidatu nahi dituena. Termino ekonomikoetan, baina baita ere sozial, kultural eta gainerako alderditan ere bai. Eta orduan Palazio Arostegia iten nahi dena hoixe da. Elite ekonomiko horren plantamenduarekin guziz bat egiten du. Hauteskundetarat ez dira aurkezten eta hauteskundetarat aurkeztu gabe nahi dute horiek agindu. Nahi dute horiek gobernatu baztanen zer eginen den eta zer inen ez den. Eta hori hola ez bada, hau da, horri kontra egiten duten jendeak balin baude eta horri kontra egiten duten hautetxiak balin baude, horiek estu hartu. Jendeak ja isilarazten duzten edo apalarazten duzten. Eta hori ez dugu inondik ere onartzen dal. Zeren gu hementxen herriko interesak defenditzeko baikaude, hobekiago edo makurrago inen dugu, baina hori da pixke bat guk zerren arabera lan egiten dugun eta zein den gure jokatzeko manera, eta hemen garbi dago elite ekonomiko elite ekonomiko hau geldiarazten dugu, edo elite ekonomiko antidemokratiko unek,
beraiek nahi duten bezala bizi behar baldin badugu, hau da, beraiek inoizera hauteskundetara aurkeztu gabe eta beraiek aginduz nola bizi beharko garen, gureak inen du. Eta horrengatik importantea da, ez etxitzea, horien aitzinean, horrengatik importantea da aldiero, herritar gehiengo, sozial, politiko, instituzionalak eraikitzen segitzea, okeen aitzinean erranteko argi eta garbi. Guk gure burua gobernatuko dugu zuen nagusikeriaren gainetik. Eta akitzeko, nola dago gaur egun aroztegia proiektuaren zer fasetan dago edo? Aroztegiko proiektuak aitzinetin du, ikuspegi administratibo batetik, eta ikuspegi hortaik proiektua inalizateko, aitzineko paper lan guzi horiek urrentuzte. Ez denak, eta tartean ere ustekabeko batzuk izan dituzte. Baina bere garaian Nafarroko gobernuak udalez gaindikoa den plan sektorela onartu zuen, hau da PESISA. Horren segidan torri zen banaketa arearen prozesu administratibo guzie, eta segidan urbanizazio proiektuaren onarpena ere bai. Horiek izanik 3 mugarri garrantzitsu, gero horren gainean, bertze zenbait pausu txipiagoko manbeharrak dituzte, horiek ematen nahi dire, urbanizazio lanen esleipena adjudikazioa dela, nahiz eta epaitegietan errekurritu ginuen eta gure alde atera den, beraz, urbanizazio lanen esleipena momentuan baliogabeturik dago. Bertzaetik badakigu, Iparraldeko Uren Konfederazioan ere, baimen batzuk eskatu zituztela, eta horiek lortu ez dituztela. Baina, traba txipi horiek gora bera, prozedura administratiboak segitzen du, eta badaiteke alakon batean, inbiarreko aitzineko tramite horiek denak inek idukiko dituztela. Etoia llegatzen den momentuan, kusiko zen, lanak hasten dituztenez, edo zer gertatzen den.